Izate baterako, lau mediku gara gu, eta laura gaude erdi desertuta. Izan ere, hemen, Ingalaterran, argi ikusi dugu dena ezagertzen dela, modu batean edo bestean. Eta horrekin guztiarekin esan nahi dut, izaki bizimunek desagertzeko joera handia dutela. Batzuk, kanteri guri bezalako lekuetan desagertzen dira. Beste batzuk, jan egiten ditugu. Behiak, esate baterako. Arratxalero igotzen da Fineaz, bere lagunekin, 17. teilatura. Handik bakarrik ikusten baitira herriko bisa harrerak batera. Errepidea eta tren geltokia. Itxaroten daude, izan ere, uda honetan iritsi beharko lukeen norbaiten zain. Erabat, amaitu ez den diktaduraren ondorengo garai laburtxuen, krudelkeriaren oroitzapena jaso eta gorde nahi dute pertsonaiek, beren zauriak behingoz ixteko.